Goi-mailako graduan sartzeko bideak. Goi-mailako zikloetan 25 plaza daude, baina eskainitako plazak gutxiago izaten dira normalean errepikatzaileentzat, desgaitasuna duten pertsonentzat eta goi-mailako kirolarientzat lekua gorde behar dalako. Demagun adibidez eskainitako plazak 20 direla. Plaza gehiagoko bideetatik plaza gutxiagoketara joaten, hauek dira bideak. Lehenengo bidea. Batxilergoko titulua erabilita, 140. 8 plaza adibidean, batxilergotik datozenentzako. Plazak espediente akademikoaren eta batxilergo modalitatearen arabera ematen dira. 8 plaza horietatik 105, hau da, plaza bat, batxilergoa atzerrian egin dutenentzako da. Bigarren bidea, erdi mailako teknikoa titulua erabilita. 140, beste 8 plaza, adibidean. Erdi mailako zikloetatik datozenentzako dira, zikloen afinidadea kontutan hartuta. Hirugarren bidea, sarrera froga erabilita. 115, 3 plaza sarrera frogaren bidez sartzen direnentzako. Laugarren bidea eta azkena, beste goi-mailako teknikoa titulua erabilita. 105, hau da, plaza bakarra beste goi-mailako zikloetatik datozenentzako. Adi egon, lehentasun irizpide bakarra nota da, eta beraz, eskaera handiko zikloetan sartzeko garrantzitsua da nota onak izatea.